inork ez gaitu zilduko. Egin dezakogu bideo bat jendea kontzientziatzeko eta gure esperientzia kontatzeko. Bale, eta hori grabatzen dugu ja eta gero difundatzen dugu. Bai. Behin, autobusean gizon bate seizeni ondoan. Bidaian, ikuskizuntzunak egiten hasi zitzaidan, eta egirriltzen. Era osagarria eta rapatuta zetitu nintzen. Ingurura begiratu nuen, norbaitek noiz esku hartuko zain, baina bazirudien denek bezalde batera begiratzen zutela. Esperientzia horren ondorioz, espazio publikoetan emakumeen aurkako jazarpen hasi normalizatuta dagoen konturatu nintzen. Gertuko lagun batek genero indarkeria jasan zuen bere harremanean. Kontatu zidanean, konturatu nintzen zenbat aldiz ikusi nuen triste, eta ez nuen ulertu. Indarkeria ez da beti fizikoa, ere kontrol emozionalean eta manipulazioan agertzen da. Hain zegoen izututa, ezin zela harreman horretik atera. Lagundu nien eta laguntzaren bila animatu nuen. Txikitatik lientzoren gaineko presioa iragargarria izan da. Hogoratzen dut bigarren hezkuntzako neska bat esan zidala, ez nuen bikotekedirik aurkituko ez nintzen piduz jaizten. Esaldi hori nintan grabatuta geratu zen, eta gorputzarekin arazoak ukitzera eraman ginduen. Denborarekin ikasi nuen pertsona baten balioa ez dela pisutan edo otainatan baloratzen. Lagun arteko bilera batean, mutil batek iruzkin isekari bat egin zuen, neska batzuk nola eskatzen duten arreta gazteko modarekin. Dezero zentu nintzen, bakarrik nire itxuragatik epaitzen hariko banitzu bezala. Gizarte honetan, hain normalizatuta dagoen bortxakeriaren kulturari buruz hausnartzea egin zidan. Biktimak askotan errodonak egiten ditugu benen jazteko modarekin. Orduz geroztik, ahotsa gora eramaten dut beti. Eta horrelako gorak ikusten ditudanean hitz egiten dut. Inork ez bailuka horrela sentitu behar. Egoera horretatik irtetzean erakutsitako ausardia genero indarkeriari buruz hitz egitea eta beste emakumei laguntzeari bultzatu ninduen. Orain autodefendatzailea naiz eta beste emakumeak diren bezala maitatzera laguntzen dut. Pentsamolde hori aldatu eta emakume guztiei lagundu behar ditugu. Nola jantzen diren alde batera utzita.